hitzak, munduak. Zilu baizkuntzan, lehen aldiz irain bat barkatzeko gaiden, eta bigarren aldiz jasan dezakeen pertsonari, baina inoiz ez, hirugarrenez, ilunga esaten zaio. Inuiteran, gogotsu bezain keskati norbaiten zain zaudela, igloaren kanpoaldera behin eta berriz irteteari iktxuarpok deritzo. Eta jagan hizkuntzan, lehen urratxe emateko uzkur diren bi pertsonen arteko, begira da esanguratsuak mamilapinatapei du izena. Baina azken iztuna, 2022an hil zen. Itxo horiek eta beste askok ez dute itzulpenik. Kultura bakoitzaren premia berezietatik sortzen dira. Itxo horiek bezarkatzen dituzten hizkuntzak galtzen direnean, hitzak baino zerbait gehiago galtzen dugu. Identitatea, memoria kolektiboa, mundua ulertzeko moduak.